Arratsaldeon ikusentzule lagunok Olaberriako udal pilotalekutik, gaurkoan Ados pilotaren udara CaixaBank lehiaketako partida bat jokatuko da hemen Olaberriko udal pilotaleku honetan, eta bertan parte hartu behar duten bibikoteak beroketarik egiten ari dira. Batetik Leire Oskoz ordezkatu duen Eneritzarrietak jokatuko du Oiana Orbegozorekin batera, eta aurkari Natale Aranburu eta Ane Mendiburu izango dituzte. Gaur hemen Leire Oskozen ari izatekoa, baina azkenean Eneritzarrietak hartuko du bere lekua. Hilabete eskas egin du kantxetatik kanpo jokatu gabe, eta gaur berriz ere ona deitu dute, eta antza denez ez du bat ere aitzakiarik, ea nola moldatzen den Azkoitiarra Urolako beste pilotari batekin, Oiana Orbegozorekin batera, eta aurkariak bi gazte, Natale eta Ane, sasoi betean daudenak eta txapelketa ona egiten ari direna gainera. Partida une batetik bestera hasiko da, epaile lanetan Maite Ruiz de Larramendi Mujika arituko da, eta hementxe da azkenengo kontuak prestatzen, eta hemendik 5 minutura edo izango dugu partida hasteko moduan. Udara CaixaBank lehiaketa aurrera doa, udara bukatzen ari baita pixkanaka, eta hauxe du azken aurreko geltokia. Finalaren aurretik, azkena datorren astean izango da Elgetan, baina horren aurretik Olaberriko partida hauxe ikusi behar dugu, eta datorren astekoaren ostean Agoitzen Astoibarro jokatuko den finala besterik ez da geratuko, eta ea bada zer ematen dikun gaurko partida honek. Hasi aurretik Maili Barrokal iritzi emaile agurtu behar dut. Maili, arratsaldeon, partida garrantzitsua gaurkoa, kontutan hartuta ligaxka pixkanaka bukaerara iristen ari dela. Bai, bueno, arratsaldeon unai, bai, partio polita horreti, bibikote sendo, eta ikusiko zela joaten den partia, eta hori esan dozu moduan txapelketa ja aurreari juten, bukatzen, eta oso importantea da puntua eskuratzea. Uztailean hasi zenean bazirudien luzea izango zela ligaxka, baina ari gara herriak bisitatzen eta partidak jokatzen, eta azken aurrekora iritsi gara, eta bikoteak bat ere kontrasterik gabekoak, bata beteranoa, Eneritzek eta Oianak osatu, eta bestea bi gaztek osatua, Natalek eta Anek osatua, baina partida ona ikusteko irrikaz etorri da pilotazalea ona frontoira, eta nik uste Laurek ere maila emango dutela, zalantza behar bada Eneritzengan egon liteke, hilabete eman duelako jokatu barik. Ba, bueno, nik uste partio polita ikusiko dugula, esan duten moan bibikote sendo, Oiana eta Eneriz, bueno, veteranoa, baina, bueno, Ane eta Natale oso gazte, eta ikusi beharko partioa zera nola hasten den oso garrantzitsua izango delako. Aurrean, tikitaka bizian, aurreko kuadroetan Jostari ibili diren bi pilotari, Eneriz eta Natale, eta atzean berriz oso atzelari sendo bi, Natale Zane eta Oiana, eta bigoteak orekatuak dira, eta ea bada nork eusten dion partidari hobeto, eta zain irteten den garaie, baina antza denez favorito argirik ez dago. Hori, esan duzun moduan bibikote sendo, aurrean tikitaka bizia ikusteko modukoa da, Eneritz eta Natale hor tikitaka ibiltzen dira, eta atzian Oiana eta Ane bi atzelari sendo. Prest dira lau pilotariak, Maite Ruiz de Larramendi epailearekin batera, eta badoaz, zazpi perdian abiada hartuta etorri den pilotazalearen aurreko aurkezpena egitera bostak, gorriz hariko dira Eneritz eta Oiana, eta urdinez berriz Natalek eta Anek jardungo dute, bostekoa epaileak lau pilotari egin da bizi, txapa gora gero, eta kolore urdina agertu duenez, Natale Aranburuk eta Ane Mendiburuk hautatuko dute euren gustuko pilota, ez dute zalantza handiegirik egin, berehala apartatu baitute materiala saskitik, eta une batetik bestera izango dugu partida jokoan. Hasi aurretik azkar lau pilotarien datuak errepasatuko ditugu. Oiana Eneritzarrietako 38 urte ditu eta Azkoitiarra da, 40 urteko Oiana Orbegozo Azpeitiarrarekin ariko da bikotea osatzen gaurko partidan, eta aurkariak oso gazteak, 17 urte besterik ez, Natale Aranburu Lazkaotarrak eta 20
Ane Mendiburu Uartearrak lehendabiziko sakea Oianak eramaterik ez du izan, eta beraz lehendabiziko tantoa Natzalerentzat eta Anerentzat, bat eta huts. Bueno, sakea ni uste eramategoa zara, baina Oianak ez du eskuan behar bada sartu, eta Natalentzat sake ez tanto. Lehendabizikoa beraz Urdinentzat. Partidan ondo sartzea garrantzitsua izan ohi da, konfiantzarik ez galtzeko, eta ea bada hemendik aurrera sakeak eramaten zer nola moldatzen den. Azpeitiarra bigarren hau jaso du eta piloteo ari gara ikusten. Anek atzera luze-luze, bost eterditik Orbegozok ekarri, hirutik Mendiburu gaurre aldera eta bat eterdibitik atzera hiru terdi ingurura Arrietak. Luze-luze gero Mendiburuk berak ere. Hiru terditik hasten du eta pilota baztertu Oianak Mendiburuk ezkerrez altxa eta berriz ere pilota Oianak jo du. Eneritzek txokoan barrena luze, Ane iritsi eta pilota atzeratu eta gero baita Oianak berak ere. Arrieta sartuko da jokoan. Urrundik bien tartera jaitsi, Mendiburuk altxa eta atzeratu eta baita Orbegozok ere. Hane sartu da berriz ere jokoan luze-luze. Aurrelariak ikusle soil eta atzelariak daramate orain tantoaren zama. Arrietak sartzerik ez du izango, pilota baztertu zaio zertxo bait Oianari, baina egoki altxa du. Bien tartera gaizto Natalek eta Orbegozok altxatzerik ez. Bigarrena beraz bikote Urdinarentzat. Bai, tanto ona partidan sartzeko, hori laude pelotariak oso ondo, atzelariak pelota astintzen eta horrelariak daukainean bukatzen, eta pelota Natale eta ben pelota eskerrera oso ona izan da eta Oianak ezin izan dago eraman. Bigarrena beraz Urdinentzat, bi eta huts, eta partidan sartzeko ere ez zitzaien bat ere txartu etorriko, lehen tantoa oso azkarra izan baita. Eta behar bada, oraindik pilotalekura egokitu gabeak izango direlako. Halere kuadroko pilotari batzuk ona etorri oizarete maiz xamar, astero entrenamendu bat egiten duzuelako bertan. Pilota eskolarekin, eskatxikiekin. Bai, hori da, esan dugu mugan, hemen hastian aldi bat etortzen gaba umiekin entrenatzera, eta frontoi polita izaten da jokatzeko. Hirugarren tantoa jokoan, Eneritz sartuko da Sotamanoz, Zabal aldera. Hanek eutxi eta atzeratu, eta baztertu gainera. Ezker pareta jo eta zertxo bait zabaleratu da pilota, baina Orbegozok ez du jasotzerik izan. Eta galtzaile behar bada, Oiana hasiera honetan. Bai, nik uste dut Urdinak oso ondo sartu dela partida, Natale aurrean bere lana txukun egiten, eta hane atzean pelota astintzen eta eskerpareta hori bilatzen, eta nik uste dut hor Oiana ari dela zeltasunak guditzen eskerpareta horrekin. Partidako laugarren tantoa jarri du oraintxe abian Natale Aranburuk, eta azkar etorri zaio gainera Oianari eta kontrapausoan harrapatu du. Sakeak berak, eta laugarrena Urdinentzat. Bai, ni uste sake hona Natalen eskutik hor, eskerpareta hor hemen atzean pixua hartzen dau, eta velozia ematen bajatzu, basaiagoa da eramateko, eta ni uste hor Oiana zeltasunekin ari dela. Berriz ere sake ateratzera dator Lazkao zarra, hau ere luze eta baztertuta, Oianak ekarri. Aukera garbia Natalen ez orain atzera, eta gure baztertutako pilota Oianak altxa, eta kantxaren erdialdetik Zabalera Natalek egin duen jokaldia txapapera joan da. Nik uste dut hor intentzio hona zara, zulua ikusi hau Zabalean, baina hori pixkat bera jun jakola, baina sartzen bazan tanto alko zan izan, eta oin ikusi eta gorriak lehengo tanto egin dutela eta pelota aldaketakin bernola moldatzean Urdinak. Hori da, beste pilota bat ateratzea erabaki dute Urola Baiarako pilotariek, eta kontuan hartuta sake errematean ere fina dela Eneritz. Aukera duenean nik uste bukatzen saiatuko dela
kontrakantxatik sartuko da orain Eneritz. Pilota aztertu nahian, txoste egin dio pilota Ganeri, baina ekartzeko arazorik ez du izan. Eta orain Oian hasiko da gintzen hiru terditik. Pilotak da luzea boster arte. Mendi buruk ekarri, eta azkenerako zertxo baita aztertu zaio eskerparetan Oianari berari. Natalek txokona moztu, berriz ere zabaladetik kantxaren erdira luze, baina gaizto indarrandian. Eta honanek atze aldetik deja da, Eneritzek jaso eta gero haren ostean txokorako deja da Natale Aranburu, kalere hanek eskatu du, bigarren botean jaso ote duen Eneritzek, Maitek ez du eskurik galtxa, baina gero horren premiarik ez da izan. Eneritzek eramandako pilotaren ostean deja da dotore bat egin baitu Natale Aranburuk tantoa bukatzeko 5-1 eta berriz ere Ausart eta fin tantoak amaitzen. Natale eta Aneanek aukera izan du eta oso urrundik dejada bat bota du, naiz eta jaso eta gero naiz eta Eneritzek jaso eta gero haren ostekoan Natalek dejada oso polita zabala ditxokora. Bai, nik uste urdinak fresko ikusten diala, ane baki batzean sendotasuna handia daukala, hor dejada ikusia zela bota ben, berak asko egiten daben jokaldi dela, eta gero nesta lehenguan eramanen eritze, gero Natalek beste dejada batekin oso ondo bukatu hau. Eta Agirez sartu nahi izan du azken hartan Natale Aranburu, baina txapapera joan zaio. Bigarrena beraz, bikote gorriarentzat, bigarren tantoa bikote gorriarentzat, eta orain berriz ere Arri eta Azkoitiarra torsakera. Orain urrengo sake hartu duten aldian tanto bakarra besterik ezin izan dute egin. Bigarrena erreskan orain lortu dute, sake gaiztoa ezkerparetara baztertua, eta hanek eramaterik ez du izan, 3-5. Bai, sake honan eritzen eskutin eustat hor eskerpa eta oso ondo bilau da bela, eta naiz eta eramatekoa zan, hanek ezin izan dago eraman. Azkoitiarra doa beraz, berriz ere sake ateratzera. Errapikoa izan da oraingoan, hanek erantzuna baztertu. Horregozok ekarri, bien tartera Aranburuk eta lautik 3 tardira luze Oianak berak. Bien tartera jaitsi Mendiburuk, azkenean zalantza egin ostean Eneritz sartu da, eta orain Eneritzek berak Oianari egindu dio pilotara sartze din. Txokoan barrena luze Azkoitiarrak, uarte arrakatzera eta baztertuta gainera. Horbegozok ekarri eta Nataleri sartzeko aukera kendu, bien tartera gero Mendiburuk, Aranburuk txokora moztu, dejada Arrietak eta Aranburuk eramaterik ez. Abila da Eneritz jokaldiak egiten eta orain ere txokotik txokorako dejada honekin ez du barkatu. Bai, Eneritzek aurrian bakigu asko mugitzen da bela jokua alde batera bestera, eta fresko ikuste jako jokatzen eta oso ondo egindako jokaldea Eneritzen eskudik. Eta tanto bakarrera jarri zaizkie Nataleri eta Aneri, Eneritz eta Oiana, sakera dator ostera ere Azkoitiarra, erdiko sakea, Anek edarki eramana. Horbegozok luze, Mendiburu 3 terditik pilota bazartu du, Oiana galtxa eta gero itik 3 terdira luze Aranburuk. Hanek ere luze. Horbegozok bien tartera. Mendiburuk ekarri. Horengo anatzera luze. Eta txokoan barrena. Oianak edo Ormabiko Natale gorra irez sartu denean bere burua saldu duen Eneritzek eta Lazkaotarrak ez du barkatu. Arrietak sortu dion aukeran jokaldia egiteko tentazio hori ez dio eutxi eta ederratera zaio bipareta. Bai, oso erra. Nik gustatu horren Eneritzek ez da bela asko asmatu, Natale erreseldu dela eta oso ondo bukatu bipareta horrekin.
6 eta 4 beraz. Aranburu eta Mendiburu aurretik eta beste sake bat atera du Natalek. Sakearen erantzuna doi-doi iritsi da frontisera eta gero aire zanketara bideratu dio pilota Arrietak Aranbururi eta Sotamanoz zelan edo alan eramaten saiatu bada ere ezin izan du pilota hori behar bezala, ezin izan dio pilota hori behar bezala erantzun. 5 eta 6. Bai, ni gustot horren eritzek aireakin asko aldatzen da bela jokua horre bizitasuna ematen dotzala eta hor Natale janketara jokatu dotzala eta Natalek ezin izan dago eraman. Eta berriz ere, tanto bakarrera lehen bezala gorriak sake bueltan aukerako izan zezakeen Enerizek, baina ezin izan da sartu. Aranburu bien tartera, Orbegozok kantxaren erdialdera eta Mendiburu gatzera. Zabal aldera Orbegozok, Mendiburu kantxaren alde batetik bestera ibilarazteko. Aranburu ireki, Arrietak jaso, berriz ere gainera txokoan barrena luze Aranburuk Orbegozori. Oianak lehen da biziko ekarri du eta baita hanek atzera bideratu duen bigarren pilotaka da hori ere. Berriz ere atzera baztertutako pilota hanek Oianak jaso, Natalek zabalera, atzeraka zetorrela Enerizek altxatu du, Ormabiko esko zabaleratu den Ormabikoa gero Oianak eta orain aukera garbia Natalerentzat. Atzera buruzkain pasana izan ditu aurkariak. Eneritz airez sartu da, nola ala hori gertaz edinak iditeko, baina ezin izan dio pilota horri eutxi. 7 eta 5, oso ondo mugitu ditu aurkariak bikote urdinak tanto honetan. Bai, oso ondo ari da bere lana egiten, oso ondo pelota bizi mugitzen talde batera besta eta bueno, Natalekor zabala txalian zulo ikusi hau eta oso ondo indako jokaldea. Zenbait alditan pilotak da oso zailak jaso dituzte gainera Orbegozok eta Arrietak, baina azkenerako tantoa lortu dute urdinek eta orain urrundik jokaldi egin nahi izan du Oianak, baina txapara joan zaio, etzen aukera txarra, baina apurtxo bat gorago behar zuen pilota horrek. Bai, ezen aukera txarra, nik uste dut txapa gainean izaten bazan, bueno, tanto egiteko aukera eukiko zebara, baina hori txapara junjako eta beste tanto bat urdinen aldetik. Aranburu berriz ere, sake ateratzera, 3 eta hutseko bola da egin ostean elkarren segidan eurentzat laugarren tanto bazatekenaren bila. Orbegozok baztertu, Natalek ekarri eta gero berriz ere Arrietak atzera. Baita Mendiburuk ere. Antxaren erdialdetik sartuko da hane. Pilota baztertu nahian. Luze berriz ere 3 tarditik 4 tardira zarta da. Txokoko beha da Natalek, Oianak eraman. Natalek zabalera eta azkenean tantoa berriz ere urdinentzat, aurre aldean elkarren gainean izan dira 4 pilotariak eta nik uste elkarrekiko komunikazioak utxegin izan diela orain gorriei biak baitziren pilotatik gertu, baina ez dute azkenerako erabaki nor joan behartzen pilota horren bila. Bai, baina ni uste Natalen meritua bai dela, Natale oso fresko ikuste jako, tantoa bukatzeko garaian konfiantzakin ikuste jako, velozea ez, eta nik uste horraiala markatzen aldia. Abiadura handiagoan darabil pilota Natalek eta bera ari da izaten laurtetik diferentzia gehien markatzen ari dena. Beste tanto bat jokoan eta atzelariak tantoaren ekimena zeukatela izan ditugu orain gutxi arte. Eneritzek barrura, Natalek jaso, Eneritzek hortxe bertan irriste egin du, gero Aranburuk txokora, Orbegozok jaso, kantxaren erdialdera eta gero erdialdetik berriz ere efektu duen bipareta batekin erantzun nahi izan dio Eneritzek Natalek egindako jokaldiari.
baina txapapera joan zaio, jokaldi ahalegin asko ikusi ditugu tanto honetan, baina azkenerako Eneritzek ez du nahi bezala bukatzerik izan. Ba, ikusia aurrean tikitaka bizia, eta oso polita, baina hori horren Eneritzek bipa eta horrekin aukera polita esan, baina ba hori, bera junjakon, eta bueno, goian izaten bazan, ba igual tanto egiteko aukera, baina bueno, tanto polita nik uste lau pilotaren aldetik. Zaleek txalotu dute, tanto polita izan delako seinale, eta bostanto koztulua zabaldu dietenean, Maite Ruiz del Larramendi Mujika epaileari lehen da biziko etenaldia eskatu dio Eneritz Arrietak, 10-5 markagailuan. Eta ea etenalditik bueltan zertan ditugun kontuak. Eserik gabe atxeden setean, baina zutik ditugu Natale eta Ane. Orantxe eseri da atzelari nafarra. Eta biak elkarrekin solasean, bi gorriak elkarrekin solasean aulkian jasarrita. Eneritzek berak zutitzea erabaki du eta badatoz beraz, lau pilotariak kantxara, epaileak horretarako dei egin aurretik lanerako prest. Natale Aranbururena izango da ondorengo sakea. Orbegozok seitik ederki erantzun dio altuera handiarekin sakeari, eta gero Mendiburuk atzera. Talek atzerak egin eta jaso. Arrietak txokoan barrena luze, Anek eraman berriz ere Eneritzen zat aukera atzera. Sotamanoz ekarri Anek eta gero Orbegozok beste astinaldi luze bat. Anek eraman eta baztertu. Talenentzat aukera, ireki, Eneritzek txokora, baita gero Anek ere, berriz ere Uarte arrasartuko da, atzeraka datorren Eritz, pilota atzeratzeko eta baita gero Anek ere, pilota Anek ere atzeratu du. Oianak zabalera, Natale bildu, txokoko bejada Roxamarra Eneritzek, horren ondorioz, iristeko tartea eman dio, Aneri oraingoan Uarte arrabera sartu da boleaz, Eneritzek ireki berriz ere kantxaren erdialdetik txokora Natalek, Arrietak jaso eta gero atzera pilotakada luzeanek, Oianak eramaterik izan ez duena, 11-5, tantoa mendean izan dute hasieratik eta gero aukera izan duenean berriz ere Natalek ez du berkatu. Ba, eta esan dugu moduan, Ane asean, esan dugu moduan atzian zozendo ari da, defentsa kristona dauka, eta ikusi da tanto honetan ba, pelota gehienak eraman dituela, Natale be bai, eta gorriak horari da tantoa lantzen, baina ez da biste asmatzen, eta hori, urdinak kriston defentsari da erakusten, eta ni uste ikusten ari dela. Eta zuk diozunaren aritik maili ezin da, esan Eneritz gaizki ari denik, saiatzen ari da jokaldiak egiten, aukerak etortzen zaizkionean, baina gehiago izaten ari dira jokoan eta kantxean erakusten ari diren markagailua, erakusten ari diren nagusitasuna markagailuak berak ere islatzen du Natale eta Ane, eta partida borobilago egiten ari dira alde horretatik. Bai, baina bueno, gorriak euren lana ondo ari da, Oiana atzean babe sendo ari da, eta Eneritz aurrean airez sartzen den bakoitzan mine egiten dau, velozia sartzen dau, baina hori esan dugun moduan urdinagoa defentsa onari erakusten eta partida hortik ari dela juten. 12-5 markagailuan, azkenengo tantoa sakez lortu du Natale Aranburuk eta beste tanto batago orain jokoan. Orbegozok mozu. Natale galtxa eta berriz ere Oiana sartuko da atzera. Natalek sartzerik ez du izan, Anek jaso eta baztertu. Eta berriz ere orain Lazta Otarraren zadaukera Ormabikoa. Eneritzen du da eta hanketara jokatu dio Nataleri eta berriz ere lortu du helburua. Lehen ere halako tanto bat egin du eta orain ere bai, hanketara
jokatzean beti eraman behar duen pilotaria deserosoago sentiarazten da, eta orain ere horixe bera basaztaio, azkarretorri zaiola gainera pilota eta jasotzerik aztu izan Natalek. Horren eritzen uste belozei amondotzala, hanketara jokatu gotzala eta betik esan dozun modan zugu nahi. Hanketa bat horrenean pelota saia izaten da eramatia eta nik uste horren eritzeke asko asmatua bela. Eta orain urrena tanto egin dutenean bezala pilota aldatzea erabaki dute gorriek. Joan ikusi beharko da pelota aldaketa honekin nola moldatzen dian, Oin sakea eneritzek sakia eskerrera baztertzen da benean, saia izaten da eramateko eta ikusiko nola moldatzen dian lau pilotariak pelota berri honekin. Sakatzaile ona da Eneritz, orain arte tanto bat egin du hala, baina pilota baztertzen duenean ere zaila izaten da eramateko eta bada halakorik egiten duen, eta egin gabe ere jokoan gehiago zartzen saiatzen da, urrundik berriz ere Bejadanek eta gero zabaletik zabalera luze Eneritzek, baina iriskaitz bientzat, bi aurkarientzat, eta beraz zazpigarren tantoa gorrientzat. Berriz ere Eneritz aurrean jokoan hasten eta azkenerako urrun ziren bi aurkariak eta lortu du tantoa. Nik uste horrenek Bejadakin ez da asko asmatu, Eneritz oso horrexeldu dela eta Eneritzeko ondo bukatu dago hor zabalea muztuta. Beste tanto bat jokoan, Oianak bien tartera, Nekaltxe eta atzeratu. Eta berriz ere, Uarte sartu da jokoan. Orain ere jaitsi Orbegozo, Garanburuk ekarri, txokoan barrena luze Azpeitiarrak, Lazkaotarrak jaso eta pilota luzelaga eta bitarditik Ormabikoa egiten ahal egin du da, baina txapapera joan zaio. Nik uste hor ikusia Natalek bi paetan izan egin, baina hor oso azpitik hartu hau eta azkenean eskarakin betik izaten da zaila bi paetak egitea eta ezin izan da ulortu. 8. beraz. Bikote gorriarentzat 8 eta 12 eta partidaren hasieratik aurretik Nataletan izan badira ere pixkanaga ari zaizkie gerturatzen Eneritz eta Oiana. Nik uste dut pelota aldaketakin gorriak komodo ikusten diala eta urdinak dese oso eta nik uste dut gorriak euren lana txukuna egiala egiten. Eta erasorako aukera gehiago bere buruari sortzen ere ari zaizkie gorriak, orain ere urrundik beste jokaldia egin batanek eta hau txapapera joan zaio zirriz egin nahi izan duela uste dut, baina ez da gainean izan pilota hori. Nik uste dut horre pelota jaiztea nahi zebala eskerparetara, baina bera junjako. Hauxe izan da nekaldu duen lehen pilota eta hiru tantora jarri zaizkie orain. Aurkariei, Eneritz eta Oiana. Mendiburu sartuko da jokoan, luze hiru terditik Laura. Orregozok ekarri eta baztartu. Baita Mendiburuk ere, aurrera Torrane. Eta pilota bien tartea jaitsi. Arrietak jaso. Zabalera Bejadanek. Zabaletik zabalera luze Eneritzek, ane iritsi da. Eta orain Natalerentzat aukera garbia. Txokoan bertan utzi du eta berandu xamarra biatu da pilotara. Oiana gehiago irtengo zela iritzita edo, baina azkenerako espero baina bote txikiago egin dio pilotak eta horren ondorioz eraman ezin da geratu da. Ni uste Oiana hor zegoan, baina ni uste hasieran du egin dabela aurrera batzea egin eta hori ezuk esan duzun moduan berandu xamarra biatu da eta ezin izan da eraman. Botea ere ez du garbia egin, pilotatik oso gertu baitzen Oiana jasotzeko moduan izango zela uste izan du berak eta baita gu geuk ere, baina horre pilotak berak egin dio Jukutria gaizto bat Oianari berari, hemen izango da beraz pilotalekuan
bote irregularragoko guneren bat, eta hartan jota tantoa lortu dute urdinek, euren 13. izan dena. Beste tanto bat jokoan, Azpeitiarra bera sartuko da oraintxe, atalde keinu eta anek edarki baliatu du pilota atzeratzeko baztertu eta Oianak eramaterik ez du izan. Bai, ni uste dut oranek oso ondo baztertu abela, eskerperetan asko itxatxi dela eta Oianak nahiz eta eraman oso zaila esan eramateko eta ezin izan da eraman. 14 eta 9 eta hane partida handi ari da jokatzen, Natal ere jokaldi asko egiten ari da eta bikotegi saongi ari dira uzartzen, gaur ere. Bai, Natal aurrean bere lan atxugun iten, tantoa bukatzen, eta hane betik partio guztian sendo atzian, bai eskuin, bai eskaragin, eta gorriak be Oiana hori, nik uste dut atzian igual pixkat ari dela faiatzen, eta hori Eneritz aurrian baukera daukanean bukatzen ari dela. Mendiburuk aurrera egin du eta pilota atzeratu. Orbegozok luze atzera, ezkerrez Mendiburuk altxa eta Arrietari sartzeko aukera gendu. Orbegozok jaitsi, Aranburuk egarri eta gero bat eterditik. Lautar dira luze hasten du. Oiana Orbegozok, oraingoa berriz ere jaitsi. Natalek eraman. Arrietak txokoko dejada. Natalek ireki eta Enerizek jaso eta orain Arrietak berak azeratu. Mendiburuk irriztak aiztoa Enerizek altxatu duena eta gero joko atzera kargatu du Aranburuk. Oianak altxa zabalean agoko zuloko pilo dautzi dio Natalek Enerizi eta Azkoitiarrak ez du aprobetxazorik izan, han esartuko da orain. Espero baina bote txikiago egin dio, orain bipar eta Azkoitiarrak, beste bat Lazkaotarrak. Eneritzek bildu gainean izan da pilota, eta berak dotore bukatu du tanto, 10 eta 14. Doido izan da gainean eta pilota hartu duen efektuaren ondorioz. Natalek altxatzerik ere ez du izan, usaintzerik ere ez du izan. Ba, ni uste tanto polita lau pelotan eskutik, hortik itaka bizeguzio aurrian, eta hor bukatu da ben tantoa neritzena ikusgarri izan da hor txapa gainean eta oso tantoa neritzen eskutik. 10 eta 14 beraz, kontuak 10 eta 14 markagailuan eta Eneritz berriz ere badator, sake ateratzera. Sake baztertua jarri du bosteterdian. Hanek eraman. Montaragantxatik partera jaitsi. Eneritzak txostaren bila joan da, baina Natalek ongi eraman du. Hanek atzera Oiana galtxa. Herriz ere beste jokaldik saiakera batanek. Urrundik, baina hau ere txapapera joan zaio eta lagaldutako bi baditu. Bai, aukera ona zan, hor txokoan deja ditea, baina ez dago eskuan be oso ondo sartu eta bera jun jako. Atxeden setera etorri da Oiana zintzurra freskatzera eta bera lanerako bertu izan bezain pronto. Aterako du ondoren gozakea Eneritz Arrietak dator sake ateratzera Azkoitiarra. Atera du aurrekoak baino zertxo bait laurrago izan da, nek ederki jaso du eta Oiana gero lautarditik baztertu. Natal sartuko da jokoan, atzera. Ezker parez handiarekin joka erdira etorri da. Txokoan dejada Aranburuk atzera gero. Bien tartera Orbegozok. Gainera etorri zaio zertxo bait pilota Mendibururi. Eta horrengoan luze bitarditik Laura. Natale.
Txokora deja da. Oiana iritsi eta pilota zabaleratu. Berriz ere Azpeitiarrak zabalera. Natalek jaso eta pilota gaiztotu eta Txokotik zabalera irekitako pilotara. Eneritzek Txokotik zabalera irekitako pilotara. Ez da Natale iritsi 12 eta 14. Eta berriz ere berresten ari da hilabete kantxetatik kanpo egon arren. Halako jokaldiak egiten ez zaiola ahaztu, Eneritz Arrieta. Ez, bakigu Eneritz aurrean oso trebea da, halako tantoa egiten asko egiten daben jokaldia da. Eta nik uste dut hor lurretik oso ondo zabalutakoa izan dela eta tanto oso ona Eneritzen eskutik. Gainera Natalek aurrez berari bazertu dion pilota jasotzeko ez da bat ere erraza izan. Eta jasotze hutsarekin ez da konformatu, erasora pasa da. Eta gainera tantoa ederki lortu du. Modu bikainean amaitu ahal izan du tantoa eta ondorengo sakea 13 eta 14 hau ezker paretara eta tanto bakarrera jarri zaizkie konturatzerako alde zabalago bazuten orain dela tanto batzuk, baina jaten ari zaizkie eta ia erabat ekarri diete desabantaila. Join partida asko gortu da, nik uste dut gorriak gehiago ari asmatzen, Oiana atzean sendu hau, Eneritz aurrean oso trebe jokaldia egiten eta urdinak igual oin pelota honekin deseroso. Erdiko sakea Arrietak, sake bueltan pilota Oianari bazartu dioanek eta orain berriz ere atzelariak bera sartu beharko du. Anegatzera luze-luze Orbegozau jaitsi. Aranburuk ere atzera pilota zertxo bait gainera etorri ostean. Anegatzera bote txiki egin dio pilotari Oianak, nahiz eta ez izan urtera handiegirik duen pilota hause, eta gero Anek zabaldutako pilota, Anek ez Natalek zabaldutako pilota kontrakantxan izan da, Maitek adierazi duenez. Eta oin 14 partio gogorra eta oin gorriak komodo ikusten dira eta nik uste dute urdien aldetik eskatuta oso ondo atxeena. Eten aldi eskatu dute bai, Natalek eta Anek, orain urrena 9 eta 14 ere izan dira, eta handik aurrerako guztiak, 10 eta 14kotik 14nako honetara bitartekoak, Natalek eta Anek egindako akatsei bide emanez, Eneritzek eta Oianak lortu dituzte, tartean bat izan da, Eneritzek bikain amaitua, eta behar bada material honekin aritzeak zalantzak sortuko zizkion bikote urdinari, orain ez peita partida hasieran bezain eroso ikusten. Nik uste dut pelota aldaketa honekin gorriak asko komodo sentitzen diala eta urdinak deseroso eta ikusiko partidua nola segitzen daren eta fisikoak be asko eragin hauka, zegoen dio partido horria baino gehiago gelditzen da. 33 minutu terdi partida hasi denetik, markagailua 14 dugu, jakingo duzuenez eta oraindik ere 22garrena urrun bistatzen da. Tanto asko falta zaizkie eta partidaren bukaera gogorra izan daiteke. Anek urrundik biterdi irutik pilota jaitsi nahi izan du eta hau ere txapapera joan zaio eta dagoeneko ala galdutakoak baditu 3 pilota eta oraintxe lortu dute gorriek partidan lehen da biziko aldiz aurretik markagailuan jartzea. Nik uste dut Anek ez dakit eskubi hori ondo guiko daben, ze olako 3 aukera egin ditunak denak beragun jako, eta ez dakit eskubi hori ondo guiko daben, eta hori, gorriako inbere lana oso txukun iten. Aurreko bietan pilote hoan ari ziren, baina sake bueltan zuzenean jokaldi egitera joatea harritzekoa da, harritu nau, eta behar bada eskuko minaren ondorio ere izan daiteke. Hormabikoa Eneritzek, Anek bien tartera bildu, Orbego zokatzera, Txoko amarrena luze Aranburuk, berriz ere Ane sartuko da, Antxaren erdialdean utzi du pilota, Eneritzek ezkerrera jaitsi, Biburuko ekarri berriz ere kantxaren erdialdetik, Txokora zirrizta Eneritzek, berriz ere berarentzat aukera,
baina txapapera joan zaio uste dut hor gainera irriste egin duela azken unean, pilota bertantxe zuenean jokaldia egiteko, eta azkenean akats baten ondorioz, tantoa Urdinentzat berriz ere aspaldiko partez. Nik uste dut hor azkeneko momentuan neritzek irristin dabela eta ezin izan dabela eraman. Eta Natalek eta Anek egin duten lehen da biziko gauza Maitek duen saskira joatea izan da, beste material bat ateratzea erabaki dute, behar bada partidaren hasieratik erabili duten pilota horixe bera kantxaratuko zuten eta honekin erosoago hariko direla uste dugu, nahiz eta partidaren amaierak behar bada izan dezakeen eragina, nahiz eta partida amaieran behar bada Aneren eskuak izan dezakeen eragina. Pilota batzuk ere doi-doiari da eramaten eta akaso maili lehen zeuk esan dutunaren bidetik izan daiteke. Eskuko mina edo eta pilotaren bat sartu izana. Nik uste dut igual eskuko mina edo, igual pixka kargauta egiko da bela eta eskumakin ez da biela hain komodo, ez da biela pelota astintzen eta gero be kantxa erdian be ikusten da eskerraken jartzen dela, osak igual eskumila justu xamarre eukiko dugu. Natalek pilota baztertu eta Oianak eramaterik ez du izan eta berriz ere aurretik dira Urdinak markagailuan 16 eta 15-koarekin. Hor oso ondo eskerreratutako pelota eta Oianak ezin izan da eraman. Sake luze Aranburuk, Orbegozok ekarri eta Xokoan barrena pilota luze jarri, oraingoan jaitsi, Aranburuk altxa, Arrietaren bolea Nataleri berari gainera, Sotamanot sartu da Aranburu bigarren ezarreskan, Orbegozok atzera eta Mendiburu gatzeraka etorri eta jaso. Eta berriz ere aukerako pilota batean, hanka sartu duen Eritzarrietak, 17 eta 15. Nik uste goreak tanto honetan oso ondo ditu dela, pelota oso ondo tikitak aurrian Eneritz eta gero Oianak bat astindua batzen eta Anek berrio erakutsi da kriston defentsa daukala, pelota oso ondo eraman daula eta gero Eneritzek bukaeran ez da bela asmatu ondo. Bi tanto aurretik dira partidaren amaieran Aranburu eta Mendiburu eta Natalerena izango da ondorengo sakea. Gainera dioteko intentzioarekin atera dio gorputzera Orbegoz hori, nola nahi ere jasotzeko aukera izan du eta piloteoan bihar dute orain bikote biek, luze-luze iruterdira Mendiburuk eta baita gero inguru berera Orbegozok ere. Arrietak jaitsi, Mendiburuk altxa eta pilotari altura ematearen poderioz Eneritzi sartzeko aukerak kendu, Janak bien tartera, hau ere altuera handiarekin ekarri du Mendiburuk, azken unean eskuinez jotze erabaki duanek, Eneritzek keinu eta aurrera etorrita azken unera arte itxaron nahi izan du Oianak Bejadarekin aurkariak ez ustean harrapatzeko, baina espero baino laburtsiago geratu zaio pilota eta txapapera joan zaio Bejada ahalegina. Nik uste dut berandu abiatu ala Oiana pelota horretara, azkenengo momentuan nindabela hori eta justu xamar heldu dela eta zen izan dago pelota hori altzau. Benga, esan dio Eneritzek Oianari azken lau tantoak elkarren segidan egin dizkiete Urdinek gorriei eta oraintxe dute partidari eusteko unea Eneritzek eta Oianak, Arrietak ez, Orbegozok berak, Azpeitiarrak, Oiana Orbegozok pilota baztertu du, Natalek sartzerik ez du izan eta gero asko gaiztotu zaio erantzuna Aneri. Nik uste dut Oianak oso ondo baztertu dela pelota hori asko itxatxi dela eskerpareta horretan eta Anek ezin izan dago eraman. Eta ikusi beharko da pelota aldaketakin berri do, gorriak eta Urdinak nola moldatzen dian. Berriz ere, Eneritzek eta Oianak tanto egitearekin batera Maiteren saskira jo dute beste pilota bat apartatzera eta orain nola moldatzen diren, aurreko tanto bolada luzean
emaitza ona eman die pilota honek gorriei, eta orain ere helburu berarekin eta asmo berarekin joanak izango dira saskira, baina aukera garbi batean ez du barkatu Natalek. Aurrekoa Eneritzek ekarri dio, txokotik Zabalera irekitako bigarrena usaintzerik ere ez du izan. Azpeitierrak. Nik uste dut hor Natalek oso ondo asmatua bela, eskerra horrekin oso ondo zabalu dau pelota hori, eta Eneritz ezin izan dago eraman. Eta tanto asko bukatzen ari da. Nik uste dut gaur partio txukun ari dela egiten, gaur atzalean, uste dut aurrian hori tantoa hori luzatzen eta gero tantoa bukatzen, eta nik uste dut gero behan egatzean oso ondo ari dela eusten partidua, eta nik uste dut alde horretatik ari dela pixka juten partidua. Beste tanto bat jokoan, piloteoa, eta piloteoa protagonista. Hanek Zabalera deja da, Zabaletik Zabalera Eneritzek luze, Aranburuk eraman, eta Orbegozok irutarditik lautardira atzera. Hanek ezkerrez ekarri, eta berriz ere Orbegozok urrundik jokaldia, gainean izan da pilota. Aranburuk jaso eta Arrietak txokoan bertan utzi, eta orain Orbegozok azeratu. Lautarditik Hanek jaso, berriz ere Orbegozok jokaldia txokoan barrena aidez sartu da orain Eneritz, Hanek hau ere haltxadu, eta orain Oianak beste aukerako pilota bat, orain ere zirrizta, Hane atzera etorri da pare bat egin ditu atzera eta pilota jaso du, berriz ere toki beretik lan egin beharrean atzelari nafarra, eta orain Natale sartuko da, baina min egiteko aukerari gabe. Hanek beste behin jokaldia alegina, pilota jaitsi nahi izan du, eta hau ere txapapera joan zaio. Lehen ere halako saiakera bat egin du, tantoa bukatu duen honetan ere bai, eta berriz ere pilota aldaketa gorriek, eta nik uste eskuin esku hori justu xamarra izango duela, Ugartearrak. Asko egiten da jokalia da Hanek hori dejadak, Zabalea txokora, eta nik uste eskuma horrekin justu xamarra edala, eta horri nik uste ikusten dela. Azken tanto honetan nekearen ondorioz ere izan ziteken saiakera, tanto luzea baitzik joan, baina partidan zehar hainbatetan ari da jokaldi ahalegin berbera egiten, nola moztuta la Zabal alderako dejadak eginez tantoa bukatzeko saiakerekin buru belarri biharduan emendiburuk, eta behar bada eskua kargatuta izango du. Gogorra izan hori da pilotariontzat eta lan handiarekin zabiltzaten ez, hori ere ez tarritzekoa. Natalek kantxaren erdialdean utzi du pilota, Oianak moztu, baita Eneritzek ere, atzeraka etorri da Aranburu pilota jasotzeko, eta berriz ere gerrien jota ia bosteraino luzatu du pilota. Orbegozok hau laburrago joango zateken, Hanek pilotari bote egiten utzi izan balio. Natalek ireki, baina gehiegitxo kontrakantxara joan delako. 18 eta 19, eta partida zabal-zabalik bukaeran ere. Partio gorra izaten, azeran hori urdinak igual pixka talde hartu dabe, baina gero gorriak pelota aldaketak nik uste komodo hau ari dela sentitzen kantxan, eta ikusten ari da 18 eta 19 eta partio oso gorra. Eta partida gogorra doa bai, 18 eta 19 tanto bakarrera dituzte gorriek arerioak, 44 minutu eta laurden partida hasi denetik, eta azken tantoen faltan gogorrari da izaten, eta laurak ere hausko aldetik ez dakit nola ibiliko diren, baina barruan gordeta dutena bukaeran erre beharko dute, eta oraingoan pilota goiko lastairara joan zaio Oiana Orbegoz hori. Uste momentu txarreko faia izan dela, ze hor 18 eta 19 zigoazten tanto bat aldeakin, eta baina urdinak tanto honekin ikusi beharko da Natale bezakera zela molatzen. Ematera joan da, eta hor gehiagitxo harrotu du pilota. Gehiagitxo bai. Eta hogei eta 18 atxak inoiz ez dira onak izaten, baina partida amaieran eta kontua gainestu direnean
are txarragoak izan hori dira eta orain berriz ere sakea eta aurrez erabilitako pilota gustukoa kantxaratuta Urdinek 21. egin dezaketen edota kontrara Arrietak eta Orbegozok berriz ere aldea tanto bakarrera murrizten dieten Aranbururi eta Mendibururi. Hanek hiru terditik luze eta ezkerrera gainera. Orbegozok eraman Aranburuk txokoan dejada egin du, Ormabikoa Oianak, kantxaren erdialdera Mendiburuk, zabalera orain Natalek urrundik, Arrietak bildu eta Hanek atzeratu. Oianak jaso, baina aukera garbia izan dezake orain Natalek, berriz ere atzera, Indarrantian eta luze. Orbegozok altxa, txokora dejada Hanek, gainean izan da, eta tantoa lortu du. Partida guztian zehar ibili da jokaldi horren bila eta euren azken aurreko tantoan saria lortu du. Bai, esan dugu moduan Hanek dejadekin asko asmatzen dago eta oin asko asmatu dago hor txapa gainean jartzen eta hola mota behar zan bai. 21 eta 18 puntua tanto bakarrera dute Aranburuk eta Mendiburuk, baina azken tantoa izan daitekeenaren aurretik etenaldia eskatzea erabaki dute Arrietak eta Orbegozok. Azkeneko tantoa gogorra izan da eta ongi etorriko zaie Laurei ere. Ezen apur bat. Bai, ongi etorriko jako Laurei eten batez be gorriei bai Urdinei eta ikusi barko azkeneko tantoa bai izaten dan urdin aldera edo gorriak partiduan gehiago sartzen dian. 57 minutu orantxe partidak eta gogorrari da izaten, aurrean jokaldi ahalegin asko ari gatzaizkie ikusten bi aurrelariei eta atzelariak sendo ari dira eusten. Partidaren hasieran galdu ditu 3 pilota Oianak, lehen ere joan zaio beste bat goiko koltsoira eta orain ikusi behar partidak zein aldetara norantza egiten duen. Oianaren eskuetan da pilota, une batetik bestera Nataleri pasako dio, 7. kuadrora etorri da, pasa dio pilota Natale Aranbururi eta badator sake ateratzera. Lazkautarra bere azken sake ateratzera. Erdikoa Oianak jaso eta pilota zabaliratu. Hanek baztertu atzeraka, Hanek ez Natalek baztertu atzeraka etorri da Eneritz. Pilota altxa eta gero berriz ere Natalek gainera bideratu dio pilota Oianari. Orain Azpeitiarra bere hasi da agintzen. 5 terditik Hanek jaso, aukera garbia Eneritzen zat, txokoan barrena luze, bertan da Mendiburu. Orbegozok ireki, zabalean dejada Hanek gainean izan da, baina botea kontrakantxan egin du. Etzen aukera txarra gainean izan balitz. Partidak hortxe bukatzeko aukera izango zuken, baina kanpoan egin du botea. Ez, gaina justu kanpoan izan da, baina sartzen baza nik uste tanto izango zela, oso ondo botatako dejada izan da, oso ondo egiten daben jokaldia da Hanek, eta oin Urdinak 19. eta ikusi beharko pelota aldaketa honegin nola bukatzen den partidua. Zalantza egin dute gainera ze pilota atera erabaki aurretik eta ez dakit aurrez erabilitakoren bat edota orain arte kantxaratu gabea, plazaratu gabea izango den erabiliko duten pilota hau. 3 tanto egin behar bata bestearen atzetik, sake baztertua Eneritzek, Hanek jaso berriz ere atzera, urruntzen Hane, baina abiatu eta pilota altxatzea lortu du. Oianak txokora eta Nataleri gainera bideratzeko aukera izan du eta hor berriz ere lehen bezala komunikazioak utxe egin die Eneritzi eta Oianari, biak ziren pilotatik gertu eta nik uste biek egin dutela zalantza nork sartu behar zuen erabakitzeko sasoian eta azkenean bietako inork ere ez du jo, 22 eta 19 garaipena Natale Aranburuk eta Hane Mendiburuk lortu dute, baina sufritutako eta ondo kostatako garaipena izan da hau.
Bai, partio gogorra izan da, hasieran hori urdinak aldi hartu gabe, baina gero gorriak partidan sartu india eta oso partio gogorra, eta nik uste lau pelotaiak maila ona eman dutela. Eta, bueno, zorionak bikote urdinai eta animo Oiana eta Eneritzi. Eta zalek gozatu dute, hemen ikusi duten partida egin eta horixe da seinalerik onena, eta horren ere akusgarri pilotariak atzerantz etorri direnean jo dieten txalo zarta luze hori izan da. Bai, nik uste partio oso polita izan da lau pelotarien arteri eta hori Eneritzek oso ondo jogatu aurrian, Oiana atzean be oso sendo, Ane be bai, betiko moduan eta Natale be aurrian eta nik uste ikusleak oso pozik geritu dela. Hilabete inguru eman du, jokatu gabe Eneritz Arrietak, Azkoitian jokatu zuen orain hurrengo partida abuztuaren erdialdean, baina gauza polita asko egin ditu, elkarrizketetara joan aurretik partidak utzi dizkigun zenbakiak, estatistikak errepasatuko ditugu, Eneritzek sakez bi tanto lortu ditu, Zabalean beste 3 eta moztuta eta dejadaz ere tanto bana egin du eta 3 pilota galdu ditu. Oianak egin duen bakarra baztertuta izan da eta 5 pilota galdu ditu 3 partidaren hasieran eta azkenengo biak bukaera aldean. Natalek egin du lauretatik tanto gehien, bien tartera 3, sakez atzean eta Zabalera bina eta dejadaz pilota baztertuta eta biparetaz bana, 5 pilota galdu ditu, Ane Mendiburuk legez eta Uartearrak bitanto egin ditu, bata atzean eta bestea urrundik Zabalera egindako dejada baten bidez. Partidak 59 minutu eta 28 segundo iraundu eta azkenerako garaipen borrokatu eta sufritua Natale Aranbururentzat eta Ane Mendibururentzat 22 eta 19 eta puntu garrantzitsua eurentzat sailkapenari begiratuta, Maili. Bai, puntu oso garrantzitsua, nik uste hori txapelketa bukatzen ari dela eta puntuak eskuratzea oso importantea dela eta puntu oso importantea urdinentzat. Errepasatu ditugu estatistikak, atondu digute elkarrizketetarako gunea eta bada zer kondatzen diguten lau pilotariek. Hemen ditugu bi irabazleak, neskak partidaren erdialdera arte aurretik izan zarete, baina bukaeran estutu zaituztete? Bai ez, hasieran nik uste tantoa gure aldera hori direla eta igual erditik aurrera huts gehiota egin ditugu eta horre egon da pixko partida. Partidaren hasieran Natalek markatu du erritmoa eta zeuk ere ongi eutsi diozu partidari atzean ahal izan duzunetan aginduz eta gero bukaera aldean behar bada eskuetatik larrixiago ikusi zaitugu. Bai ez, Natalek hor lehenengo aurreko kuadrotan ongi akitu du, gainera asko lagundu ere atzeko kuadrotan bai botez eta bai airez. Eta esan duzun bezala, azken aldera pixko sufritu dut eskutatik eta nabaritu da. Zabalera dejada politat ere egin duzu? Bai, saiatu naiz, bat atera da beste bat kanpora, baina konten indakoakin. Eta partida txukuna jokatu duzue, Hane, eta Natale zuri dagokizunez, aurrean partidaren hasieratik jokoaren ritmoa markatu duzu eta jokaldi asko amaitu dituzu. Bai, hasieran esan nahiko guztua ikusi naizela eta konfiantzakin ata naiz, eta jokaldi batzuk ataie, beste batzuk ez, baina guztua indako lanakin. Badakigu aurrean Eneritzek ez duela laguntzen eroso jokatzen, berak ere aukera duenetan ez duelako birritan pentsatzen jokaldi egitera joateko, baina ongi eutsi diozu, defentsa lanean aritu behar izan duzunean ere. Bai, egia da, kiston jokaldik iteitula, ez duzu espero ez bota baizun eta gaina naiz atakatzen egon zutana ea manikio, eta gu ibili behar izan deunen defentsan nik uste ondo, anegre kiston pila lagundu ditan ea mando, eta guztua. Eta puntu garrantzitsua zuentzat? Bai, azkenen puntu guztia garrantzitsu, gudanan bila jungo geha, alde unain godu, eta ixe. Datorren astean, azkenengo partida? Bai, hoi da, zerbait, puntu atatzeko aukera daukeun eta partiun atatzea egon. Ederki baneskak, zorionak eta gozatu garaipenarekin. Bai, eskerrik asko. Hauexek garaien hitzak eta badatoz urolatarrak ere gogotik saiatuta, baina garaipenik lortu ezin da.
saiatu zareten neskak, partidaren hasieran euren izan da ekimena, erdialdean estutu dituzue, baina azkenean ez da posible izan. Bai, sartu behak hobeto indiegu baino, eta hor takada ondi xamarra indigu. Eta, bueno, espabilago gugea, berdintzea lortu dugu, eta gero berriz takada etxo indigu ez, eta hor atzetik ibilega eta pena hoxe. Euste zan momentu hortan, pixkati esen digu, baina, bueno, ez dugu etxita bukeraino borroka du eta Partidaren amaieraldean eskuetatik larri nabaritu dugu ane, berak ere esan digu sufritu egin duela, han aprobetxatu duzu pilota atzera kargatzeko ahal izan duzun guztietan, baina doi eramaten bazituen ere defentsalan handia egin du atzean, eta Natale ere beldurgarri bili da tantua bukatzen aurreko kuadroetan. bai, Natale aspaldin oso bizia bilez, aurrien defentsa handiekin da erasuen asmatzen da oso bizi. Eta nahiz da eskuek antzeman dugu justu xamartzeukela eta bota ditu, baina geho eskubikin moldatzea goiti bueltan baztertzen eta horre mineitu. Eneritz, goiko jokoa plazaratu duzu, jokaldi egile trebea zara eta gaur ere demostratu duzu hori. Bai, bueno, zaxau nauk ez, baina hor aurrin Natalei tantu sartzi oso zailedek. Batzu sartu zizkoa, da guztuak egunok alde hortatik azkenin gazti fuerte zaudek, kontra etxie pixkat ez dutu izkia eta horrein guztua. Hilabete eman duzu, kantxetatik kanpo jokatu gabe, baina ez zuen ematen, hala ibili zarenik. Bueno, neuke bildurra banaukean egiz ezan, hilabete jokaue, kantxi zapaldue, alde una indi hau, gozaudi hau pixket egiz ezan, eta guztua. Eta sentsazio bakonak izan dira, edo? Bai, oso ondo. Eta Osko Zorbegozo bikotearentzat aberaxa ere ona, 18an geratu zarete, 19an geratu zarete barka, eta hori ere onuragarria da zuentzat. Bai, bueno, baten falta daia eta 5 puntutatik lautiken bat daukegu ez daukegu aukeraik, baina, bueno, azkenengo parti hortan irabazte ateako gea, eta behintzat sensazio honekin bukatzea. Zuentzat ez da ezer jokoan izango, baina sentsazio honekin txapelketa amaitzeak ere garrantzia izango du. Bai, netzako behintzat bai hasiera enun bate hona izen, da, bueno, pixkenan aigea mejoatzen da aberrola bukatzen. Eta Oiana, zuretzat azkena, lesio batetik etorri zara, baina pixkanaka ari zara hobetzen eta zure mailarik onena ematen ere bai. Bai, hori da esan dako, aurretik sentsazio eskasoekin ibiliga, eta, bueno, pixkenan asteburu honetan mentzet hobi edat eta aberrola segitzen. Edarki baneskak, eskerrik asko eta altxaburua. Hau esek beraz, Oianaren eta Eneritzen hitzak eta orain bagatoz, Maili eta Biogona emankizunari amaiera ematera, amaitu da gaurko Olaberriko partida eta hemendik aurrera asteburuak bihar izango du segida plazaz plaza txapelketarekin Ezkurran eta Udara CaixaBank lehiaketak datorren astean izango du finalaren aurretik azkenengo jardunaldia Elgetan. Partida bi geratzen zaizkio Maili ligaxari CaixaBank lehiaketan, gehiago plazaz plazako ari, baina udako denboraldia ere ari da pixkanaka amaitzen. Bai, hori esan duzu moduan, uda honetan CaixaBank eta plazaz plaza jokatu ditugu, eta gero festetako partiak, eta bueno, partida asko, no? Eta hori, oine ja uda amaitzen ari da, CaixaBank eta plazaz plazako partia bukatzen, eta esan dugu moduan, uda oso gogorra auki dugu, baina, bueno, oso gustora, eta nik uste dute partioekin eta maila handia eman dugula. Zuentzat urrengo hitzordua bihar eguerdian 12etan Ezkurran, han Mendibururekin batera ariko zara plazaz plaza txapelketako partidan, Ainhoa Ruiz da Infanteren eta Oiana Orbegozoren aurka, partida zaila aurretik. Bai, ni uste dut partio danak oso zaila diala, ikusten da oso maila handia ari dela izaten, pelotari danak hori maila handian ari garela, eta hori biharko partioa be oso gora espero dugu, baina bueno, guguria jongo gaitera eta ber zela joaten dan. Eta datorren astean, Udara CaixaBank lehiaketako partidaren aurretik plazaz plaza lehiaketak ere izango du beste hitzordu bat, igandearekin irailaren 21ean eguerdiko 12etan Elgorriagako plazan ariko zarete Oskoz eta Arrastia eta Mendiburu eta Laurok, partida gogorra hori ere, eta egun berean, hortik Elgetara egin beharko duzu salto, arratsaldeko 5:30 aurrera, Udara CaixaBank lehiaketako bi partida jokatzeko, lehen dabiztikoan zuzeu egun bereko bigarren partidan Amaia Arrastiarekin batera Aranbururen eta Mendibururen kontra, eta bigarrenean
orain arte partida guztiak irabazi dituzten Ainhoa Ruiz Infante eta Leire Galeano, Leire Oskozen eta Oiana Orbegozoren aurkariko dira, eta horiek ere partida politak izatea espero dugu. Nik uste dute partio politak izango dela, urren gaztegura bete-bete daukau, eta ikusi beharko da zelako maila ematen dugun, baina nik uste dute partio gogorrak eta politak izango dela. Gaurko Olaberriko jaialdiak hauxe eman du, plazaz plazako ondorengo bi hitzorduetan ez da telebistarik izango ohi bezala, beraz pilotaz gozatu nahi izatera bihar Ezkurrara eta heldu den igandean Elgorriagara hurbiltzeko aukera baduzue, eta bestela baita udara CaixaBank lehiaketarekin Elgetara bertara ere, naiz eta Elgetakoa bigarren bide batetik jarraitzeko aukera ere izango den, bertan zuzenean izango baikara datorren igandean arratsaldeko 5:30 aurrera. Besterik ez gaurko Zolaberritik, plazar baduzue datorren astean heldu den igandean izango dugu ondorengo hitzordua Elgetako udal pilotalekutik. Ordura arte, izan ongi, arratsalde on guztioi. Arratsalde on.